Kaixo, gaur beste animalia bat kokatuko dugu mapan. Berdea da eta bere hortzak oso zorrotzak dira. Zein da? Bai, kokodriloa. Kokodriloak leku askotan bizi dira, baina guk kokatuko dugu Ameriketan. Konkretuki, Ipar Ameriketan. Gure mapan kokatu dugu kokodrilo Ameriketan, baina kokodriloak hainbat lekutan bizi dira. Kokodriloak 55 urte inguru bizi dira eta 7 metro neurtzen dute. 1300 kilo pisatzen dute, gutxi gorabehera kotxe bat bezala. Bere hankak oso motzak dira eta oso txikiak. Bestalde, bere buztana oso luzea eta indartsua da. Kokodriloek beste animalia jaten dituzte eta bere hortzak oso luzeak eta zorrotzak dira. Egunean zehar normalean horrela dabil, etxanda, kanpoan, baina noizbehinka uretara joaten dabe bai, bere azala bustitzera. Uretan gorputz osoa sartzen dute eta bakarrik ikusten dute kanpoan begiak ikusteko eta sudurra arnasa hartzeko. Beitu. Horrela ibiltzen dira uretan. Egunean zehar horrela ibiltzen dira, batzutan uretan, beste batzutan kanpoan, eguzkitan, etxanda, baina gauean bazkariaren bila joaten dira. Bukatu dugu. Agur!